Eta erreaktore nuklear baten igerilekuan murgilduko bagina? Hau Nacho da, urpekari profesionala. Eta mantentzen lanak egiten ditu igerileku oso berezi batean. Erreaktore nuklear baten igerilekuan. Lan hori egiteko, Nacho igerilekuaren ondoraino murgildu behar da, bertan oharrak hartzeko. Izan ere, igerilekuaren parte horretan biltegiratzen baita erreaktoreak erabilitako erregai guztia. Normalean uranioa edo plutonioa. Erradioaktibitatearen ondorioz, igerilekuko ura ohi baino beroago dago, 30 eta 50 Celsius gradu bitartean. Beraz, jakuzi batean egongo balitz bezala sentituko da Nacho, jakuzi nuklear batean. Hala ere ez da komeni Nacho igerilekuaren ondoan luzaroan egotea, inguru hori oso erradiaktiboa eta arriskutsua delako, baina ondotik 2 edo 3 metro gorago geratzen bada, erradiakziotik babestuago egongo da Nacho. Eta zergatik? Uragatik, ezkutu bikaina baita ura. Pentsa 7 zentimetro bakoitzeko erradiazio dosia erdira murrizten da. Beraz, behar besteko sakonera duen igerileku batean, Nacho ez da arriskuan egongo urazaletik gertu igeri egiten badu. Izan ere, igerilekutik kanpo, Nachok urazalean baino erradiazio handiagoa jasoko luke. Beraz, Nachok erradiazioa ahalik eta gehien murriztu nahi badu, egin dezaken gauzarik onena, igerilekuko sakonera gutxiko uretan murgiltzea da.